Kaixo danoi, zer modu zaudete? Gaur kontatuko dizuedan ipuina. Kamilerena da. Bai, Kamilerena. Kamile lagun artean izena du. Bai? Aline de Petik nirena. Ea, aber gustatzen zaizuen, Ziur baiet. Begira. Egun batean, Kamile eta Amatxo bainu jantzia jantzi eta ondartzara joan ziren. Amatxo, galdetu zion Kamilek. Amatxo, ni zergatik naiz bexa? Bexa? Zure bainu jantzia ez da bexa, Kamile? Ara bestea, hori badakit, Amatxo, ez erantzun dio. Nire bainu jantzia txuria da eta pinporta gorritxuak ditu, badakit. Baina ni zergatik naiz beix kolorekoa. Erantzun dio Amatxok. Zu txuria zara, aitatxo eta ni biok txuria garelako. Zu ez zara txuria, Amatxo, zu beixa zea, erantzun dio Kamilek, uretara joanez. Eta Aitzol? Aitzol zergatik da marroia? Bere Amatxo beixa da. Bai, baina bere aitatxo beltza da. Egia da, Amatxo, ez naiz konturatu, erantzun dio Kamilek. Eta, Amatxo, eta hango mutiko hark, zergatik ditu begiak horrela? Ba bere aitak edo amak begi luzaranak dituelako, erantzun dio Amatxok. Bale. Bueno, Amatxo, eta orain joan naiteke nire lagun berrien gana jolastea? Maite, Leire, Saioa, Urtzi, oiedanakin jolastu nahi dut, Amatxo? Bale, joan lasai, Kamile, baina ez asko urrundu, Ni andereño begorekin geldituko naiz. Bale, Amatxo, aio! Eta Kamile posposik bere lagun berriekin jolasten aritu da. Silipurdika, ondarretan, gaztelu ederrak eginez. Eta gero denak, askaltzera, meriendatzera, nyam. Kamile, lastana, etorri askar, joan egin behar dugu ja, deitu dio Amatxok. Eta Kamile, pentsak ordoa, Amatxoren ondoan isilik. Ze lastana, kezkatuta alzaude, galdetu dio Amatxok. Aizu Amatxo gauzatxo bat, urrena haurtxo bat baldin badakazu zuk tripitan, axola ez badizu, izan daiteke marroia? Ez, lastana, ezinezkoa da. Ezinezkoa? Jo, eta alditu begi luzaranak izan? Ez, guk ezin dugu horrelakorik, erantzun dio Amatxok. Ara, eta orduan nire lagunen gurasoak zer? Galdetu dio berriz ere Kamilek Amatxori. Beix kolorekoak dira, bazu eta aitatxo bezala, eta Maite eta Leire marroiak dira. Eta Saioa beix kolorekoa da, bere gurasoak bezala, eta Urtzi ere beixa da, baina begiak luzaranak ditu. Haiek lortu dute ba, eta guk zergatik ez? Ai, Maitia, badaki ze gertatzen den, esan dio Amatxok. Zure lagunen gurasoak ez dituzte umeak guk bezala eduki. Adoptatu egin dituzte. Adoptatu. Zer da adoptatu? Bai, begira. Gurasorik gabeko umetxo txikien aitatxo eta Amatxo izatea erabaki dute? Ze ideia ona! Erantzun dio Kamilek. Ume batzuk, Amatxo eta aitatxo ez badituzte, adoptatu egin ditzakegu. Hurrengo goizian, Kamilek hori pentsatu eta korrika batean eskaiera jetzi ditu.
Ama, aita! Aizue gauzatxo bat, zuek bego andereñoa maite duzu ezta? Ara ba, erantzun dio amatxok. Noski baietz, nik asko maite dut andereño bego. Eta zuk aitatxo? Jakina, nik ere asko maite dut andereño bego. Ba nik ere asko maite dut, eta hartxikik ere bai, esan die Kamilek. Zoragarria izango da orduan. Zoragarria. Zer da zoragarria izango dena? Badena pentsatu dut, andereño begok ez du ez aita eta ez amarik. Beraz, adoptatu dezakegu, adoptatu egingo dugu andereño bego. Bai! Eta ala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo pasa!